like on the place live on high. Dance to the fire and I never never die. I dance on the face of a bright sun. Bueno, kutxu bat guk antolatzen dugun ikastaro honetan hasiko gara maila teorikoan parte hartzea zer den lantzen. Kutxu bat parte hartzearen definizioak, zen maila da den, bueno, kutxu bat maila teorikoan hori lantzen. Honen ondoren parte hartze prozesu baten bueno, bat, zer kontutan hartu edo parte hartze prozesu batean zer landu daitekeen landuko da, hasi diagnostikotik eta ebaluazioraino eta bueno, prozesu horietan dinamizatzailearen papela zein dan eta bere perfila zein dan apurtxo bat aztertuko dugu. Parte hartze prozesuetan beste arlo garrantzitua parte hartze teknikak dira eta horretarako teknika simpleagoak, konplejoagoak landuko ditugu. Eta gero urtzintzaren aldetik eta hori berezia, bueno, garrantzi berezia eman nahi dugu aukera parte hartzea eta aukera berdintasuna landuko dugu. Parte hartzea kulturartekotasun ikuspegitik, feminismotik eta aniztasun funtzionalen ikuspegitik. Eta bueno, kutxu bat hau teoriko, maia teorikoan guzti hau lan dut gero parte hartze esperientzia ezberdina ikusiko ditugu, edo etorriko direlako, edo gu bizita jango garelako. Eta bueno, ikastola gutxi gora behera hori da. Eta bueno, ikastolan nor gonbidatu edo nor etorri daitekeen, ba hor elkarte askotan parte hartzen inguruan lanean dalen jente pilo bat. Bueno, kutxu bat, ikastaroren helburua izango litzateke igual praktikan urte pila baten landu den hori teoriara eramatea eta igual baliabide truko desberdinak lantzea denon artean eta bueno, bai orokorrean gaian interesatuta egon daitekeen edo norrentzako ere bada.